Kristau eskolan aulki edo pizarretatik kalera ateratzen gara, hezkuntza erantzun modernua malgua eta berritzailea eskainiz. Barruan pilatutakoak atera egiten ditugu, pertsonaren garapena bideratzen baitugu. Kristau eskolak bidai bat eskolatik gizartera eskaintzen du, ikasleak gizartean tokia aurkitzeko. Eta bidaiak ederrak izateko batera egin behar direnez, zatoz gure hezkuntza komunitatera. 127 ikastetxe eta 7.500 hezitzaile. Ikaslea helburu. Kristau eskola, helburu gorena, garena.